Haurra pertsona da eta pertsona baldin bada pentsamendua du, iritzia, erabakiak hartzeko gaitasuna du. Haurra pertsona bada herritarra da, eskubideak eta betebeharrak dituena. Baina kontutan hartzen aldugu haurra auzoak, herriak eta hiriak eraikitzerako orduan? Horretara konbidatzen gaitu Frantzesko Tunutzik, haurren hiriaz hitz egiten digunean. Auzoak, herriak eta hiriak, haurrentzat leku aproposak izan daitezen lan egiteaz premisa bat abia puntu harturik. Haurrentzat egokia den hori herritar guztiontzako da egokia. Haurra guztiontzat bide zabaltzaile da beraz. Baina haurrak ezin ditu inork ordezkatu. Haurra subjektu politikoa da, subjektu aktiboa eta berari galdetu, entzun eta erabakiak hartzen utzi behar diogu. Haurrei hitza ematearekin haurren ideiak, ikuspegiak, beharrak eta proposamenak kontutan hartzen ikasten dugu. Gaurkoan, ikuspegi hau jaso eta praktika zehatz batekin lotuko dugu. Eskola bidea egitasmoarekin nahi zuzen. Eskolara bidea ekimena azken finean eskolara aurrak bakarrik eta oinez joatia sustatu nahi dago. Ekimen honen bidez, azkenengo urtietan arraro bilakatu den ohitura bat berreskuratu nahi da, ez? Lehen dela markada batzuk ohikoa zen aurrak herri barruko mugikortasunean lagunekin gelditzeko, jolastera joateko, eskolara gerturatzeko, aurrak oinez ibiltzea herrian zehar, baina egia da, azkenengo hamarkada urteetako bilakaerak, aurrak kaleetatik kendu eta helduen mesedetan dauen mugikortasun eredu baten sartu ditugula, ez? Eta mugikortasun horiek, etxetik eskolarako mugikortasuna adibidez, kotxez itera ohitu garela. Aldaketa honek, eskolara bidea aldaketa honek, aurren mugikortasunean eragiteaz gain, azken finean herri oso baten, edo herri eredu baten aldaketa be suposatzen dago, ez? Mugikortasun eredu jasangarriago, osasuntsuago, eta azken finean aurren autonomia irabazten lagunduko dauen eredu baten alde. Azkenean, Francesco Tonucci pedagogo italiar bat da, zeinek aztertu izen dauen edo bere lanildo nagusi bat bada jendartean aurren parte hartzea eta aurren presentzia areagotzea. Zentzu honetan, Francesco Tonucci lan garrantzitsuenetako bat da, herri antolamenduak aldatzea aurren ikuspegitik, ez? Pixkat bere proiektuan oinarrizko ideia izango litzateke aurrentzat ona dan hori, herritar guztientzat ona dela aipatzen dugu berak, hortaz. Gonbidatzen gaitu herriak edo gure herrizetako antolamendua aurren begiradatik behatu eta eraldatzera. Azken hamarkadetan, elkargune eta elkartrukerako sortutako hiria espazio komertzialaren balioaz jabetu da. Eta oreka, ongizate eta bizikidetzaren kontzeptuak hankasgora jarri ditu, irabazi ekonomiko eta interesean oinarritutako programak lehenetsiz. Hiriak elkartruke eta bizikidetzarako gune izateari utzi dio, eta bere garapenerako irizpide berri gisa bazterkeria eta espezializazioa lehenetsi ditu. Espazio eta konpetentzien banaketa eta espezializazioa. Orain arte eta bereziki azken hamarkadetan, honako ezaugarri zehatzak betetzen dituen hiritar arruntaren arabera pentsatua, eraikia eta baloratua izan da. Heldua, gizonezkoa eta langilea. Hotz hautesle indartsuarekin bat egiten duten hiritarren ezaugarriak. Modu honetan, hiriak heldu, gizonezko eta langileak ez diren hiritarrak, hau da, bigarren mailakoak eta eskubide gutxiagokoak edo eskubiderik ez duten hiritarrak ahaztu eta alde batera utzi ditu. Hona proposamena. Hiritar, arrunt, heldu, gizonezko eta langilea haurrarekin ordezkatzea. Haurrak berezko duen aniztasuna onartzean dago gakoa. Honek aniztasun guztien bermea baitakar. Hirian ez daudela haurrak bakarrik konturatzen diren objekzioa ez da egokia.
hiria baloratu, pentsatu, proiektatu eta moldatzeko filosofia eta ikuspegi berria barneratzea baita egin beharrekoa. Aurren beharrez eta nahi konturatzen denak berriz, ez du inongo arazorik izango zahar elbarritu edo etorkinen beharra kontuan izateko. Funtsezko afera aniztasuna onartzen ikasten datzalako, eta aurra izatean hitza da. Izan ere aurra, heldu zuri bat, heldu beltz baten gandik den baino desberdinagoa da bere aitaren gandik. Ustea da, hiria aurrentzat egokiago bilakatzen denean, guztiontzako egokiagoa bilakatuko dela. Bai, egia da gaur egun aurren gaineko erabaki gehienak helduok hartzen ditugula, ez? Eta gainera helduok gure nahi eta beharretatik sarri. Honen aurrean guk uste dugu ikuspegi berri baten beharra daukagula eta ikuspegi berri hori pixkat haurtzararen kulturan oinarritzen da gure ustez. Haurtzararen kulturaz hitz egiten dugunean esan nahi dugu aurrek badukatela mundu honetan egoteko, mundu honetan ibiltzeko, bizitzeko modu propio bat, ez? Eta jaiotzen dien unetik aurrak badiela gai hazteko, ikasten, euren kabuz hasten die ikasten eta gerora, ez? Garapen horretan ematen dabien pausu bakoitzakin badiela gai poliki-poliki, eurei eragiten dotzienen gaixetan bebai, iritzia eman eta erabakiak hartzeko. Hortaz, haurtzararen kultura aitortziak suposatzen dau, helduok aldatu beharko dukela aurrekiko daukagun begirada eta aurra sujeto pasibo bezala ikustetik, sujeto aktibo bezala ikustera pasatu. Hori da, azken finean, aurra esaten baldin badugu sujeto aktibo gisa aintzat hartu behar dugula, ez? Esaten gabiltza aurra pertsona dela eta pertsona gisa badaukola lehen aipatu moduan iritzia eta badala nor, ez? Aurra badala nor. Eta pertsona gisa aintzat hartzen baldin badugu, gure herrietan herritar gisa ere aintzat hartu beharko geuke. Eta horrek zer suposatzen dau? Suposatzen dau aurrari eragiten dizkioten gauzetan aurrak bere iritzia eta erabakitzeko aukera eskaini beharko geniokela. Eta honek guztiz bat egiten dau pixkat herri hezitzailean ideiakin, ez? Azkenean herri hezitzailean aurra sujeto aktibo gisa hartzen dugu eta gustatuko litzaiguke aurrari herrian eragiten dizkioten gauzetan galdetzea, entzutea eta batez ere kontutan hartzea, ez? Askotan galdetzea bakarrik ez da nahikoa izaten, baizik eta kontutan hartu eta erabakiak hartzerako orduan ere aurrak horren parte egitea. Herri hezitzailea azkenean herritar guztientzat herri hobeago bat helburu daueko eredua da, ez? Herri hezitzailean baitan herritar guztiak aintzat hartzea bilatzen da eta bereziki herritarretaz hitz egiten dugunean, ohikoan periferian edo bazterretan gelditzen dien herritar horiek kontutan hartzeaz hitz egiten dugu, ez? Izan ditezkela haurrak, emakumeak, nerabeak, gazteak, migratutako pertsonak, aniztasun funtzionala duten pertsonak. Guzti horien beharrak eta nahiak erdigunean jarriko dituen herri bat da herri hezitzailea, ez? Eta herri hezitzaile bat izateko bidean edo hezkuntzak bere biziko garrantzia hartzen dau eta hezkuntza bilakatzen da prozesu horren ardatza. Herri hezitzaile batean herria izango litzateke pixkat hezkuntzarako eduki eta eragile bai. Azkenean
ideiarik indartsuena litzateke komunitate guztia bilakatzen dela hezkuntza eragile, ez? Eta hori da pixkat herri hezitzaileak barneratzea eskatzen duzkuna herritar gisa. Herritar oro, aurrak gure inguruan izan edo ez, bagarela hezitzaileak. Eta hortaz, ardura horretatik jardun behar dugula gure egunerokotasunean. Bai, azken finean, esaten gabitzen moduan, herri hezitzailean aurra herritar gisa kontutan hartzen dugu, ez? Eta herritar gisa bere autonomia sustatu beharko geuke. Hortaz, eskola bidea bada aurrek herrian mugikortasunean autonomia irabazteko proiektu bat. Hortaz, pertsona eta herritar moduan aurrak garatzeko bide izan daike. Eskola bidea da adibide bat, baina baita izan daike beste hainbat adibide izan daizke, ez? Eskoletan aurrek parte hartzeko eta erabakiak hartzeko aukera izatea, herrietako aurrei begirako zerbitzu eta guneetan aurrek bebai, ez? Hoien prozesuetan parte hartzea, edota aurrek eurek euren aisialdia antolatu, erabaki eta eraikitzea. Baina, bai, esan moduan, eskola bidea bada modu bat, herri hezitzaileago baterako bidean aurrera pausoak emateko. Eragin zuzena dauko, ez? Aurrak eskolara modu baten edo bestiak joateak. Galdera honi erantzuteko, Mexikoko espazio publikoan laborategi batekin dako dinamika bat azalduko dutzuet, uste dutelako baliogarri dela galdera honi erantzuteko, ez? Mexikoko espazio publikoko laborategian dinamika bat egin zaudien, aurren pertzepzioa, etxetik eskolarako bidean zein zan jakiteko, eta hortarako eskatu zutzien aurrei marrastia, euren etxetik eskolarako ibilbide horretan, zer dan irudikatzea marrazki baten bide hori, bai? Eta hor, hiru adibide dauz, batetik egongo litzake 7 urteko aurronen marrazkian, nun eskolara autoz doan aur batan. Bestalde batetik, bigarren marrazki honetan ez da guztiz ondo ikusten, baina eskolara oinez doian aur bat agertzen da, eta hirugarren adibidean badutugu eskolara bere gurasoaren bizikletako atzeko aldean doian aurraren marrazkia, ez? Hiru marrazki honeik kontutan eukita, ikusi eike, autoz doan aurraren irudia oso irudi sinplea dela, nun agertzen denez, bere etxia eta eskola, ibilbide bat eta bi zuhaitze astera iristen da. Aldiz, oinez eta bizikletan doiezen aurren ibilbidea aztertzen baldin badagu, askoz bez, zehaztasun handixauak ditugu, ez? Eta anistasun gehiago ikusten da islatuta marrazki honetan. Honetatik, batzuk aipatzen dago, ez? Ze denda dauzen ibilbide horretan, parke bat dauela, hainbat etxe badazela, ibilbideak berak bebai, beste ezaugarri batzuk islatzen ditu, ez? Eta, honekin adierazi nahi duguna da, pixkat hori, ez? Eskolarako bidea oine zein, bizikleta zein edo auto zein, aurrak bide horretan daukon esperientzia guztiz desberdina dela, eta horrek nola gaitu bai, aberaztu egiten dau edo murriztu egiten dau aur horren egunerokotasuneko ibilbide horrek, ez? Horren arruntadan ibilbide horrek aur horri egiten dutzen ekarpenian, ez? Eskolara bidea oinez itiak edo bizikletan itxiak aurra askoz herriarekin askoz harreman handixaua hartzen dau, eta interakzio horretatik hainbat gauza barneratzen ditu, autoan goiezenean askoz zailagoak dienak barneratzeko.
Bai, egia da, helduon beldurra askotan geldiarazlea dela aurrek autonomia irabazte aldera, ez? Eta gaur egun bizi garen jendartean eta komunikabideetatik, zein beste hainbat alorretatik jasotzen dugun mezuen ondorioz, bilakatu gara gizarte bat asko babestekua gure haurrak, euren autonomia guztiz murrizteraino eta gure oso menpeko bilakatzeraino, ez? Honen aurrian, gure ustez, lagundu behar ditugu familiak ulertzera, bizitzan danok arrisku batzuk hartzen ditugula, eta aurrek bai, arriskuekin elkar bizitzen ikasi behar dagoela, ez? Noski, kale seguruak behar ditugu aurrentzako, kale seguruak behar ditugu herritar guztientzako, baina bizitzak berak eta eguneroko bizi esperientziak arrisku batzuk hartzea bai badakar, ez? Saiatu behar garena da, arrisku horiek ahalik eta gutxien, ez? Ahalik eta gehien arintzen, eta horretarako lan iten herrietatik, herrien antolamendutik, eta ez bakarrik herrien antolamendutik, baizik eta baita herritarron arduretatik, ez? Eta horre, gure ustez behintzat klabea da, aurrek herrian mugikortasunean autonomia irabazi daizien, herritar guztiok ohartzia, lehen aipatu dugun moduan, gu geu, garela garela aurrengan eragina dukien pertsonak, aurroien ezagunak izan edo ez. Eta pixkat ardura ezitzaile hori gure gain hartu, ez? Azkenean finean eskola bidea moduko proiektu bat garatzeko behar duguna, edo aurrek behar dauiena da aliatuak eukitzea. Eta aliatuak izan lehizke, kalian topatuko dauen dendetako dendariak, kalian topatuko dauen edozein pasioan dabien edozein herritar, edozein momentutan zerbait behar baldin badaue, konfiantza eukiko daudiena edo ausartuko diena pertsona horiei laguntza eskatzera, ez? Eta beldurraren aurrian, azkenengo urtietan izugarrizko gainbabesa sortzen gabiz, ez? Eta horren inguruan baita Onutxik eta baita Iker Freirek aipatzen dago zelan aurrak asko babestia ondion eta segurtasun gutxiago eukitzera eramaten ditxula, ez? Azkenean aurrak prestatu behar ditugu, bizitzan aurkituko dituzten arriskuen eta segurtasun ezeko egoeren aurrian autodefentsa bat garatzera. Beraz, horretarako gainbabesabe ez da soluziorik onena, baizik eta lagundu behar dutzegu aurroiei autonomia garatzen, mugikortasunarena izan lehik adibide bat, eta eskolara bidean bidez, hortan aurrera pausuak emun gaik, ez? Eta Onutxik esaten da, aurrak armatu edo ez, jantzi behar ditugula autonomiaz, jantzi behar ditugula erabakitzeko gaitasunez, jantzi behar ditugula ausardiaz, bai? Eta hortik etorriko dela benetan, herri eredua eta baita herritarron herritarrok sujetu aktibo izate horretan aldaketak emateko aukera. Aurren hiriaren aldeko aldarria, ez? Aurrez aipatu dugun moduan, gure herriak birpentsatzeko eta eraikitzeko momentuan, aurren begirada hori aintzat hartzekoa, eta ahulenaren edo txikienaren neurri horretatik gure herriak eraldatu eta gu geu ere eraldatzekoa, ez? Aipatu dugun moduan, herritarroro hezitzaile bilakatzeko prozesu horretan aurrera pausoak emateko. Jolasten, paseoan edota bakarrik dabiltzan aurrak baldin badaude hirian, hiri osasuntsua den seinale. Hirian espada aurrik ikusten ordea, hiria gaixotuta dagoen seinale. Aurrak kalean dabiltzan hiria, hiri segurua da. Ez aurrentzat bakarrik,
Zaharrentzat, elbarrituentzat eta hiritar guztientzat baizik. Eta haurrak etxetik bakarrik irteteko aukera egon dadin, hiri aldatu beharra dago. Guztiz, apurka-apurka bada ere.